Eroskin erostea erraza eta bizkorra da. Supermercado.eroski.es webgunean sartzea besterik ez duzu. Ezer baino lehen, identifika zaitez, edo oraindik erregistratu ez bazara, eman izena. Zure kasua bada, Eroski Klub txartela sartzea gomendatzen dizugu. Izan ere, automatikoki sartu ahal izango dituzu organ azken 3 hilabeteetan zure ohiko eroski dendan erositako produktu guztiak. Eta horrela, asko zerrazagoa egingo zaizu lehenbiziko online erosketa. Egin urratsak banan-banan, datu guztiak osatu arte. Zorionak, erregistratu zara. Orain, webgunean sar zaitezke erosketa egiteko. Idatzi zure helbide elektronikoa. Sartzean, deskontu txartelak aktibatu behar dituzu lehenbizi. Nire deskontu txartelak atalean. Horretarako, egin klik nahi dut aukeran hurrengo pantailan. Erosketa egiten hasi aurretik, aukeratu zer denbora tartetan jaso nahi duzun eskaera, edo zer denbora tartetan entregatu behar dizugun. Gainera, 3 aukera dituzu. Etxean jasotzea, beste helbide batzuk zehaztu ahalko dituzularik, edo dendan jasotzea. Bertara oinez zein kotxez joan da. Eskaera itxaron gabe eta doan jaso ahal izan dezazun. Eskaera 4 orduan izango duzu prest. Prest! Erosten has zaitezke. Oso bizkor egin dezakezu 3 aukera hauetako edo zeinen bidez. Dendan eta online erositako produktuak aukeraren bidez egiten baduzu, eroski dendetan naiz eroski online supermerkatuan azken 3 hilabeteetan erositako produktu guztiak agertuko zaizkizu. Erraza eta erosoa ez da? Zerrenden bidez egin ahalko duzu. Zeuk sortutako zerrendak erabilita. Bai eta azken eskaeren bidez ere, halakorik egin baduzu. Gainera, kategorietan sartuta edo bila zabiltzan produktua bilatzailean idatzita ere, aurkitu ahalko dituzu erosi nahi dituzun produktuak. Webgunean, dendako produktu guztiak eta promozio eta eskaintza berak aurkituko dituzu. Horrela, eroskin erosten duzun bakoitzean aurrezten jarraitu ahalko duzu. Eroski Klub txartelean dirua sartzen duten produktuak erosten dituzun bakoitzean, saldoa handitzen dela ikusiko duzu. Erosketaren laburpena eta aurreztutako kopurua ikusi ahalko duzu nahi duzunean. Eskaintzaren bat erdizka geratzen bada, abisu bat agertuko zaizu, osa dezazun. Webgunean dendako produktu fresko berak aurkituko dituzu, eta nola prestatzea nahi duzun adieraz diezagukezu. Hemendik joan zaitezke zure orgara. Oraindik erreserbatu ez baduzu, gogoratu denbora tarte bat hautatzea, erosketa ordu horien bitartean eraman diezazugun. Deskontu kupoiak badituzu, saritzazu hemen, eta haien kopurua automatikoki kenduko zaizkie eskaeraren guztizkoari edo bidalketa gastuei. Amaitu duzu, gogoratu Eroski Klub txartelaren saldoa eta Travel Club puntuak truka ditzakezula. Kreditu txartela erabilita ordainketa sistema 100% seguruaren bidez ordaindu aurretik. Eskaera berean, 3 ordainketa metodo erabil ditzakezu aldi berean. Eroski saldoa trukatu, Travel Club puntuen bidez zenbatekoaren zati bat ordaindu eta gainerakoa txartelarekin ordaindu. Eta kitxo, eskaeraren berrespena posta elektroniko bidez jasoko duzu. Haren datu nagusiak barne. Erosketa egiten hasteko behar duzun guztia dakizu orain.